Beno, eta orain bigarren partea. Bai, kalkulatu dugu aurreko bideoarekin eunekoa, zenbat den eunekoa. Baina orain kalkulatu dugu, lehen ematen ziguten eunekoa eta guk kalkulatu dugu kopurua. Baina orain aldrebeseko bidea egingo dugu. Eta planteatuko dizuet honako buruketa honekin. Bale, hobeto ulertu ahal izateko. Beno, ikastolan 250 ikasle daude orotara, hoietatik 189 mutilak dira eta 161 neskak dira. Galdera da. Eta hori eunekoetan zenbat da? Zenbat dira eunekoetan neskak eta zenbat eunekoetan mutil? Hori ere ikasi genuen eta orain planteatu dizkizu egun ariketetan hor dago ere bai. Bale? Bidea aldrebesa da, bestelakoa da. Kasu honetan zer egin beharko dugu? Lehenengo mutilak kalkulatuko ditugu. Mutilak kalkulatzeko 189 dira, hori da kopurua, orotara dira 350, eta gero egingo dugu bider 100. Hau da, kopurua, mutilen kopurua, zati kopuru osoa, bider 100. Horretarako kalkulagailua erabiliko dugu. 189 zati 350, bider 100. 54. Hau da, mutilak beraz, 154 dira ikastolan. Bale? Neska kalkulatzeko, bi modu izango geneitzake kasu honetan. Zeintzuk dira bi modu horiek? Batzuk berehala baten burura etorri zaizue. Berriro egin genezake ariketa berdina, neskak kalkulatzeko. Kasu honetan nesken kopuruarekin. 161, zati 350, bider 100. Eta nik buruz kalkulagailurik gabe eta ariketak egin barik jakin dezaket ere bai. Zenbat da? 26. Euneko 26. Zergaitik dakit buruz? Gogoratu behar duzuelako, ikasle kopuru osoa, 100 dela, ikastolan 100, ikasleen 100, 350 dela. Beraz, mutilena baldin badakit, kenketa simple batekin, badakit ere bainezkena, ariketa hau egin barik ere. 100 ken 54, 46 delako. Orduan, neskak eta mutilena jakin dezaket kalkulo gehiago egin barik. Gogoratu, eunekoak kalkulatzeko, hau da, guk zein euneko den jakiteko, egin behar dugu daukagun kopurua, zati kopuru osoa, bider 100. Espero dut honekin ere bai, oso ondo gogoratzea eskatzen dizuegun guztia. Animo, lortuko dugu!